jai egunek gora eta oporrak behera ibili garela, azkeneko zorrize bete gendunetik 3 hile pasau die ja. Baina 3 hiletan horrizek ostera bezuritu die eta tinta zein bertzo gozia hartu dabe. Astion ikasturtia hasi da, eta gube gitxi hau ezin izen gara. Hasi gaitezen ba horri zurize zikintzen. Ondo etorriz edanok. Arratzalde ondanoi, ze guzki, ze aro, jaia kantatzea zanean arraro, beste modu batean naiz izan gurago, ezkagoz kexatzekoenago, jairik egon ezarren plaza hemen dago. Jairik egon ezarren plaza hemen dago. Entzun dozuen bertzue Unai Iturriagak kantaue ban, Zaldibarren joan zen ustailan laubien, eta saio honetan dinamikan parte izango dan lez, bertora zein Durengaldeko beste herriren batera be etorriko gara. Lehen saioen Etxo Alberdi izen gendun izpide, haren inguruko kontuek kontau genduzan eta entzun gendun, bera. Gaur beste isortar bat ekarriko dugu. Alaitz Areitio. Beti arrotz gelditzen zaizula, ohartzea eta onartzea. Beraz, beran dutu aurretik, az gaitezan bertzoa lizekaz. Lehenengoek Zaldibarrera erungo gaitu. Bertan, Uxo Alberdik eta Andone Gainak kantauriko ofizio bat entzungo dugu, Maite Berriozabale jarriteko gai bati. Entzun daigun. Neba arrebak zaie, eta urtero sasoi buelta honetan egiten duzue famili baskari deitzeiakon evento hori, eta beti joatezarie jatetxe batera, eta eskatzen duzue bakotxak gurixeten da bena. Kontu duzue badala denporatxo bat, zu eta inguruko epe konturatzen hasi ziela zure alkohol konsumue igualetzala normalena, igual lartxo zala, igualetzen inbeste edan bier. Eta bada denpora zeu behalegintzen zabixela alkohol gitxi hau edaten, ez edaten. Jarrezari parez pare, Andoni eta Bixok bazkaltzeko eta jatetxeko zerbitzarisek boteie Bixon artien ipini dau. Eta Andoni apurtxo bat bastartuen jagotile. Urterokoak dira kroketak, kortinak eta mantela. Urterokoak amata aita eta osabaren sabela. Urterokoa ardo botila, jakabaztertu duela. Konturatu naiz baina egingo dut ohartu espanintz bezala. Urterokoa duzu aseran, mingain solita abila. Urterokoa postre garaian, aurpegi zurbila. Urterokoa irterakoan botatako kakapila. Urterokoa gerta ez dadin, urrundu dizut botila. Seguruen ez izan nahi duzu, anaia eta laguna. Ardo botila apartatuta baina ez horren urruna.
nik ere naio nuke izatea, neska lasai zentzuduna, baina barruan badaukat zerbait, ardoak lasaitzen duna. Ulertzen dizut lasai beharra, ulertzen dizut nabarmen, baina gogoan daukat nik iaz, hemen nola bukatu zen. Paper txikian idatzi zendun, eta orain daukat hemen, olasten banaiz urrengo urtean, botila urrundu arren. Beraz ni ia zor jardut nintzen, papertxoetan eskeko, baina urtean bastante edan dudanez bataz besteko. Arrazoi duzu oraino beto, nago ezerrez edateko, baina etxean ez daukat inor botilak apartatzeko. Beraz etxean egiten dezu, maiz neberara bisita, aitortza fina iruditzen zait, aurrera pauso polita. Etxeko hori urteko hori, ezin da konpondu tita, baina pauso bat eman dezagun, gaurkoaga handik hasita. Saiatuko naiz nahiko bainuke, pauso okerra zuzendu, ardoarekin borrokan hasi eta ardoa gailendu. Nik nahiko nuke baina alere, aizu zerbait nabarmendu, gure aitarengan normala denak nigan arreta deitzen du. Gizarte hontan desberdin gera, gizonezko eta andre, gainera aita aspaldi dugu sudur gorriaren jabe. Kontra esanik haundina, neronek daukat alare, zure anaia izan nahi nuke, polizia izan gabe. Zaldibarren saio ugari antolatzen dabiz, hau be ustaian lauku izen zan. Antolatzen dabiz bai udan da baike irailen be, hain zuzen be oin hasiko gara Durangaldeko agendieri erreposo baten moten. Eta agende zabaltzeko dugu hor, Zaldibar bera, izen be, etzi, hilen amaikien, bertso saioe egongo da gaztetxien. Kantetan egongo die Irune Basagoiti, Araitz Katarain, Oian Eguaran eta Eli Pagola. Lauek egongo diean Oraia Milikoaren esanetara, saioe 8 hasiko dalarik. Jarrotz gelditzen zaizula, ohartzea eta onartzea. Domekaz bebai, baina 18 Maineriko plazan, 7 hasite, Ainhoa Aurien Abadinarra gaize jarten egongo dalarik, antxe kantako dabe Eneko Fernandezek, Josu Sanjurjok, Erika Lagomak, Durango Lesakar modukoek, eta herriko seme predilectu izenbiko litzekenak, Eneko Abasolo Abarkasek.
eta Durangaldeko agendiari sarratzeko edo, sarratu emoteko. Agendie hasi dugun lekure bueltauko gara, izenbe, irailan 24en, Zaldibarren beste bertsosaio bat antolatuko dabe. Kasu honetan, Udaletxe plazan izango da, ondo bidien, izenbe Eurize bada eskolako frontoien engo dabe, eta han egongo die Mirena Muriza eta Aitor Mendiluze kantetan Maite Berriozabalen gaize erantzunez. Saioe beratzetik ez, 7etan hasiko da. Ene itxura baino hainitzez gehiago zira. Baina gatozen izorretara, ze hemen bertso asko entzun izendi azken 3 hilietan, ekainan bukaeran egon zen saio bat, Itanos eta abestua biena bestik beste Abarkasek, Iturriagak, Eli Pagolak eta Mirena Murizak. Eta uztailien abadetxe kantolatute beste bat egon zen, uztailan 24en. Bigarren honetara dengo atzera, saltue, bertan Abarkasek be kantabe ban, Erika Lagoma, Xaber Silvera eta Aitor Larreta gazbatera. Eta Abarkasen lan bat ekarriko dugu hain zuzen be erdigunera, bakarkako lanien kontau eskun eta zelaku esan beretzat lehengo izorreta, zelan ikusten da ben gaur egungo izorreta, eta zelakue espero da ben etorkizunien. Entzun daigun Abarkas. Oiuria ikastola, hasiera bat izan zen, ura bihurtu zitzaigun, oroimenaren almazen, gero maiztegira joan, ta hasi ginen aldatzen, urteak aurrerantz egin, eta lagunak banatzen, plaza hontan arituak, jolasten ta zirikatzen, eskilara honetatik, behin baten erori nintzen. Eskilara honetatik, behin baten eroni nintzen, ta egun hartatik ez dut ezer ere gogoratzen. Aita izanak aldatu egin nau, naiz ta ez duen ematen, plaza honetan elkartzen dira, bizipen da oroitzapen. Gaurko egunez zer ikusten da, naiz ta ez duen ematen, etorkizun bat lantzen gabiltza, orain ipini geroken, gure aurreko gazteek zerbait, ona eduki dezaten, ona eduki dezaten. Baina nola murgildu, iluntasunean, zer datorren ezin da, ikusi urrunean, beraz bizi gaitezen, denok egunean, berdin da bertakoa, gure algunean, bizirik egon nahi dut etorkizunean, bizirik egon nahi dut etorkizunean.
Saiori jarraiki, bueno, nik esan otzen, kasi momentu horretan zelan ez da biziko etorkizunien, ondino gazte-gaztein jedauta. Saiori jarraiki izaten eban, Xavier Silveira, entzun zan aspaldiko partez izorretan, edo lehengoko partez, igual. Batzuk, egunien bertan enteroko zien, baina basan urte bete plazetara buelta usala, da batzuk, lehengoko aldiz, da beste batzuk aspaldiko partez ikusia bien Silveira kantetan, eta arek bakarkako bat, ea ben, hain zuzen abadetxien, orman parte batien, dauen esaldi bate erreferentzia moduen hartute. Julen Kaltzadaren esan baten arire, botasaben bere hausnarketie. Gaiz idatzian leban, baina abadetxek berak ja idatzi eban. Julen Kaltzada, 1985, 2017. Aetxea ez da nirea, herriarena baino. Horregaitik beti dago zabalik, herriak behar da benean, erabilidagian. Ze importantiedan, herritik emon da herritik jasotie. Etortzen garen guztioi, dagokigu joatean. Gure zorkuntza dataren ondo-ondoan idaztea. Joan garen data ere, ta naizta izan tristea. Denoi etzaigu iristen, horrein urrun iristea. Ederra da jasotzea, ederra da ematea. Nondik jaso eta nori ematea izatea. Horrek ordea herria ez aldu ezin bestea. Horrek ordea herria ez aldu ezin bestea. Sakontzen azten bagara, dena pena, dena malko, bihurtzen da ta ez dugu astirik horretarako. Etorkizuna ez denez, iragandenaren kalko, datorrena kalkulatzen, dabilena dabil txarto. Herriarentzat herriak sortuta eraikitako, guztiak behar luke bai, hor bada arrazoi nahiko. Naiz etxe bat ez den aski, gure herriarentzako, gure herria ja etxe, inorrentzat ez delako. Bakoitzak egin beharrak egiten ditu alden moduz, batzutan trompatuko da,
lekuz garaiz edo orduz. Baina bagoaz badatoz, dena aldatzen da eskuz. Ta joan denak ez zindu, atzetik zer duen ikus. Alferrik jarraituko dut, kaka esplikatzen kantuz, erran nahi dizuedana, da ta errango dut tentuz, herririk gabe gelditzen, ari gara eta kontuz, herririk gabe gelditzen, ari gara eta kontuz. Eta gaurko azken bertsoaldiz jebe lekutik mobidu barik entzungo dugu. Kasu honetan, Erika Lagomak selekzionadore papera hartu eta Tokioko Joku Olimpikoetara erun behar zabezan 3 bertsokidiek zein kiroletarako erungo leukezan abestu zaben. Entzun daigun baite ia 3 hautatuek bai eskue emondotzien hautatzaileri ala ez. Behin lan zailetan murgilduz gero, murgildu hoi naiz korrika, tabarkasi hotsegin diot, arekin jarri dut zita, zarain dotorea, onenetan hobea, aztutazu ikamika, zure elegantzia naturalakin, gimnasia ritmika. Zure elegantzia naturalakin, gimnasia ritmika. Lehenengo ezetz esan behar baina, gero pentsatzen hasita, horrek hobetu egin lezake nire bizi dinamika. Arotan gora bera, txori baten antzera, bai gimnasia ritmika. Ikustekoa egon behar dut maila zuriak jantzita. Ikustekoa egon behar dut maila zuriak jantzita. Erdiguneko kirola edo eta periferikoa, telefonoa altxatu dutan, ai Silbeira mitikoa, kartak ditu gustuko, ta nola egin uko, pozikan dago tipoa. Ez barkatu pokerra ez da kirol bat olimpikoa. Ez barkatu pokerra ez da kirol bat olimpikoa. Telefonoa jotzen hasi da, eta ez dut hartu ia, esku artean full bat neukanta,
hori ez da komeria, naiz hau ez den kirola, noiz nahi sartzen da gola, pokerra joku haundia, honentzateren ospait behar du, lenda biziko aldia. Honentzateren ospait behar du, lenda biziko aldia. Aitor Gipuzkoarra ta Nafarra, ai jope zenbat engaino, honek burua hain argi dauka, aztuta hainbat laino, da tipo indartsua, ta luze ta barruan duzua, ia abarkasek baino, ta jabalina bialiko du, ia Gipuzko araño. Ta jabalina bidaliko du, ia Gipuzko araño. Naizta agian esan dezunak, berez dirudien broma, nere bizitzan egin izan dut, entrenamendu sakona, jabalina bialdu eta mugarik baldu, egingo dut marka ona, bakarrik ondo aukera zazu zein den aurrian dagona, bakarrik ondo aukera zazu zein den aurrian dagona. Abadetxeko saioen grabazioe, Zaldibarreko saioen grabazioe, eta beste hainbat saioetako grabazioek eta bideoek Bertsozale elkartieri, Senpelar dokumentazio zentroeri eta bertsoa.eus atarizeri be eskertu bierriako lan handiz egiten da bieta. Eta gaurko bertsoaldi danak entzunde, eta asko luzetu barik, gaurko protagonistien inguruen egin daigun berba. Alaitz Areitio. Sortziko txikian hasiko gara orain, Alaitz Areitio, zengo da azten. Hemen duatzuz, Alaitz, lau oinak. Bila, pila, dadila, iskanbila. Bebeka kontu honekin hainbat iskanbila, ta esango dudana ondo entzun dadila, hemen botako dugu guk bertso onpila, denok etorri gara txapelaren bila, denok etorri gara txapelaren bila. Beste maite duzuna. Bueno, gogoratu daigun Alaitz Areitio 1979 jaizorikue dala. Amintxe, izorretan. Lokarri batzu dira. Bere bertso ibilbidie erregistraute, behintzet, edo holan agertzen da moduen bertso saleatu basien, 1983 erregistretan da bere lehenengoko plazie, behintzat, oixe, ofiziala. BBK sariketa bat izen zan, Durengaldie ordezkatuz, eta haren atzetik etorriko ziren beste lau partaietza, 1984en, 15en, 87en eta 18en.
parte izan zira. Baina BBK sariketan parte hartziaz gain, Araba eta Bizkaiko bertsolari txapelketan be parte hartu eban, nahi zuzen be 1988 Itxura baino hainitzez gehiago zira. Artien, gaur entzun dugun abarkaz be bertan egon zan kantetan lehenengoz. Alaitzek Herrigoitin eta Artian kantau eban eta bestiek beste, etxaun lekue, 2016ko irebazlia izen zana, eta Beñatu Gartetxea maile bitarra eukia bezan kantukide saio aretan Herrigoitin zein Artian, etxaun lekuekin partekatu eban, eta bigarren lekuen Artian alegia Beñatu Gartetxeakin bebai. Eta beste informazio bat beto pau dudana, eta, bueno, niri generazio aldetik jakitxe toketan eiaten abintzet, ene bada taldien haien diskuen edo, bai, haien maketatxuen parte be bihurtu zan, bera eta Xabierra Murizak be parte hartu ebien eta. Bera izen zan, Illorretako bertso eskolien parte, bestiek beste, bueno, Cristina Mardaraz, gaur hainbeste aipatu egun Abarkaz, Laskano, eta abarrak be bertan egon zielarik. Eta Illorretako bertso eskolie aipatu dodala, hau igual pildora moduen itxiko dugu, eta igual hilebete barru, bertso eskolien inguruen berbain geinke. Gauza asko, historia asko, gauza asko eta kontu asko kontetako eukingo da bezalako protagonistek. Orduen, nik gaur ja 3 orrialde bete duaz, aurreku moduen pentsetan dut, horrizek tintanaiko dekien irudipena dekot, beraz datorren hilerako itxiko dugu hori, horrizekia zuritu eta pixka gozi hartzen da bien, eta beste barik datorren hilien igual sorpresatxo bat ekarriku. Ondo izen, eta ondo hasi ikasturtie, agur!